Kaixo lagunok, gaur Leizan gaude eta Leizak 2009 gutxi gora bera biztanle ditu. Eta, bueno, goazen, bezala goaz. Hoxe. Egunon, Leizako herrian gaude. Gusten, Eliza ze ederra, ze handia dana bezala Leizan handi, Eta aurretik izan behar zoan, beste Eliza, eta erori zan. Tontxitu esaten du goiko harritan azaltzen zela, goitiko garaiko harriak, Eta horregatik eraiki zuten Eliza hau, Santiburtzio da, gure hemengo zaindaria. Bueno, Santiburtzio herriko eta San Miguel parrojikoa. Elizaren ondoan, abade etxea. Hemen Leitzeko parrokoari beti abadea esaten zaio. Eta hau izan du da abadean etxea. Gaur egun ni bizi naiz bertan. Hortxe Monello, nere txagurra, eta hause dugu Eliza. Izugarrizko hemen aurrean katekesiko salak eta oso ongi antolatuk ditu, eta karrape bikaina. Bertan ere karrapea, hause hemen Leitzen karrapea ditzen zaio. Eta hemen dago gerran hil zirenei edo haien indako oroitarria. Garai batean halako esanai politikoa izan duzuen, gero kendu genion esanai politikoa, eta gaur egun esan genezake haien aldeko otoitz bat dela. Haien hildako guztiak jainkoak bere zeruan arditzan. Eta Elizen sartuko gea. Gure kolaboratzailea. Eta Leitzeko Eliza baino katedrala dela kasik esan genezake. Hauxe sarrera bikaina. Eta hau da, Leitzeko Eliza. Bertako erretaboa 18. mendekoa da, barrokoa. Gainera, esan genezake, inongo dudik gabeko barrokoa dugu da. 18. mendeko erretaboa nagusia. Eta bertan ditugu Elizeko titularra San Miguel eta herriko zaindaria bere gainean, Santiburtzio, erromatar garaiko martiri bat. Gero eskubilera, hortxeratugu behian San Juan bataiatzailea, eta hori izango nintzateke seguru eskotaiarik onena, bere gainean San Antonio abatea, Egiptokoa, eta gero beste bi santu ditugu San Jose eta Santiago. Goian hirutasun santua eta Santo Kristoa. Gero hemen Leitzan aldare guztik errespetatu dira, mantendu dira, hau Dolorosana dugu. Hemen beste hau Ama Virginia sortzez garbiarena, hemen larun batetan salbea eta kantatzen diogu Ama Virginiari, eta ezkerretara dauke San Francisco Xavier, eta eskubitara gure ikuspegitik San Luis Gonzaga. Goian ditugu San Jose, Maria Madalena, Santa Teresa Jesus Aurrarena, Lisiukoa, eta goian San Ramon Nonnato. Hemen Errosarioko Ama Virginia eta Milagrosa, Jesusen bihotza eta Mariaren bihotza bi albotara dituela. Goian Carmengo Ama, gero San Antonio Paduakoa eta San Francisco Asiskoa. Eta goian Niño Jesus de Praga, holako santuak ditugu. Beste bidiriara eder bat ere, gure Aralarko aingeruarena, Santa Maria la Real. eta baditugu bidiriara oso politak Elizontan. Sarinazio Loiolakoa hemen. Hemen San Pedro,
San Pedro dugu hemen. Santa Cecilia atzean, organoan atzean, organo edarra dauke parrokik, eta bere atzean musikarien zaindaria, Santa Cecilia. Eta azkenik Santiagori dedikatutako bidriera edarra. Eta hemen oso gauza politia egin zen, garai batean egoten ziren hildakoen gorpuak elizen, eta bertan argizaiolak eta kandelak eta jartzen ziren, eta lehitzen, reforma egin zelarik, etxe bakoitzak bere tokia badauke, meza bitartean eta kandelak eta pizteko, famili bakoitzeko hildakoen alde. Eta hemen dugu, Santo Kristo jazente bat, hildako Santo Kristoa, ostira santun eta aldarean jartzen deguna. Eta behin, ostira santu batuz, Juan Bautista Irazokik eta biok hartu ginen, erori eta behatza hautsi ziken. Hor, kirtenak hartuta. Eta hemen nire behatza. Nire behatza, Santo Kristoa. Hauxedan ere. Eta beste alden gehiago daude. Etxe bakoitzak bere zea dauke, lehengo etxe zarrak bintzat, eidakoen alde kandelak pizteko. Gure San Francisco Xabierren kuadro bat ere badegu, eta hause sakristia edarra. Bertan San Pablo, Guadalupeko Ama Virginia, San Francisco Xavier, Jesusen bihotza, Aita Santua eta bertako apezpikua, Santo Cristo eder bat, Santa Rosa de Limaren kuadro bikain bat, eta Eliza konsagratzera etorri zen apezpikua. Gregorio Ignacio Larrañaga. Hemen ere bidiera edarrak badaure. Eta hause lehitzeko gurutze prozesionala. Oso gurutze polite da. Hemen Leitzako Iriartea etxean, parrokiana den etxean, lehen hemen koajutoreak eta bizitu izan ziren, ermitatxo bat ez, kapilatxo bat daukagu. Anderrek egindakoa, eta hoixe ezagutzera goaz. Lehen hemen garaje bat zan, eta orain Jesusen bihotzaren kapila daukagu. Eta barrutik ikustera goaz. Hauxe da kapila, ulen garaje zar bat, zan, bai, esan bezala. Hori da behiek eta zeak eta kotxek eta denetatik. Eta oain kapila edar bat dago hemen. 70 lagunentzako kabida edarki daukena. Eta hemen lehenengo planoan, Aralarko gure aingerua, San Miguel. Hemen Jesusen bihotza. Eta imagina hau, urte askotan egon duzan udaletxean, plenoen salan, egoten zen, eta gero ja, honea ekarri zen. Maravillas de Jesus, baita ere, Anderren debozioak eta, hemen sagrario eta oso txukun jarria, Santo Kristoa, bi aingerutxo, eta esan genezake Anderren Ama Virginia, bere lehenengo mezako eta irudia, eta hemen Errosarioko ama. Eta hause da, kapila, kalbarioak eta dena baditugu, atzean miserikordiako Jesus, eta organilo bat. Oso kapila txukuna eta dotorea daukagu. Hemen, Gorriztaran auzoan, hause lehengo eskola zarra zen. Eta bertako baserritako eta hemen Leitzan baserri asko dau, eta hemen Gorriztarango baserritako eta umek eta honea etortzen ziren eskola. Goian egoten zen maistraren etxea eta behian eskola. Eta eskola gelditu zelaik, hemen urte askotan iandero meza ematen zen. Bertako baserritako eta jendeantzako, eta azkenik gelditu zen kapilatxo bat bezala. Eta gaur egun bakarra ematen da meza San Pedro ingurun, bertako festak direlako, eta Arantzazuko Amaren eunen. Azkeneko urte hauetan ez pandemiangatik, baino bestela hau errekuperatuko dugu oiture. Oain pixkoat restaurazio lanetan, horregatik Arantzazuko Virginia eta falta die, restauratzen ari dielako.
Eta Gorriztaran auzoan ere beste ermite bat. Santa Cruz ermite dotorea. Oso leku errean kokatua dagoena. Bertatik zoragarri ikusten dira. Gorriztarango baserrik eta kasik ematen du mundun karreterarik eta ezpalego bezala. Olako parajetara aiatuta. Eta Leitzarrek debozio handia diote ermite honi. Beti egoten dira. Kandelak eta lorek eta oen ilun xamar dago, baino Santo Kristoa hor bertan dago. Eta hemen dion bezala, garai bateko Leitzarrek ermite hau egin zuten. Aurten borondate honez, berritzen dugu zaindu luze iraundezan. 1989an, auzolanean hau ermitiata arreglatu zenekoa. Eta Elizetik ermiteraino badau gurutz bidea. 3 aldiz egiten dugu urtero. Ostira Santun, irailaren 14 eta maiatzaren 3. 3 egun horietan gurutz bidea errezatuz, honeaino jotzen gera ermiteraino, eta gero Ostira Santunez, baino irailaren 14 eta maiatzaren 3 meza santua ospatzen da bertan. Hementxe ikusten da, hemendik oso ongi zer den Leitza. Goien haize errotak, etxe berriak, hor Goien elize. Hemen gertugo Sarrio fabrika, eta gero mendin eta basarrik. Denetatik basarri asko daude Leitzen. Eta Leitza Larreko izaiak ikustera etorri gea. Aspaldiko arbolak, haundiak, Leitzeko gauza guztik bezala. Izugarrizko izeiak hemen. Eta hiruron artean besarkatuko dugu. Osangi. Hori da gure arbolak eta maite ditugu. Bai, aiatzen gara. Hiruren artean justo, baina aiatzen gara. Se están muriendo mucho. Hauxe da Leitzeko ataririk ezagunena. 8 apellidos baskos pelikulan agertzen zena. Eta horregatikane karraizko jende piloa etortzen da bertara. Oso atari polite da. Eta hementxe bertako lavaderoa. Hemengoare haundia, Leitza haundi, hemen Leitzeko gauzak beti haundi baitie, dendenak.
Eta hementxe artelan eder bat, trampantojo bat. Oso marrazki polite da, hemen ikusten baita. Zeatik, udaletxea, plaza, eta bertan egindako marrazki ederra. Hau, Baleztena Tarren etxea, etxe txuria, eta hause Leitzako udaletxea. Eta plaza, eta frontoia, plaza estiloko frontoia, ezkerreko paitarik gabekoa. Hau da, abadetxea goitik ikusia, eta bertan kanpo santua. Monello, azken urtetan abadetxeko eta elizeko teilatuk enditugu, eta oso egoera onean daude. Badaude nitxoak eta beste batzuk baita ere, esan genezake lurrean egortzen direnak. Hemen Don Nikolas, bertako abade izandakoa. Erioja desegiten du bizilekua munduan, baina zu jauna hartzen gaituzu zure etxean zeruan. Joan zaizkigunak hartzazu jauna, zu bizi zeran lekuan. Joan zaizkigunak aritzazu jauna, zu bizi zeran lekuan. Eta besterik gabe, despedituko dugu, herri hau, hemengo etxe, artezarrego etxe bikain hauek, biztan direla, oso etxe Eleganteak. Hor komentu izan duzan. Gero hemen Malesakenea, eta Iriartea, eta etxe bikainak. Eta besterik gabe, despeditzen gea.